Amargarren postuan, Euskal toponimiaren arazoak. Euskal Herriko gure kostaldean itsasargi aunitz ditugu eta horietako bi Matxitxako lurmuturrean daude Bizkaiko kostan. Bat zarra, agitz zarra eta bertzea ez horren bertze. Esto es más viejo que el cagar. Irailaren 10ean bukatuko dituzte obrak, horixe duzu aurre ikusita, gero zer ikusi ahal izanen da hemen. Bueno, hau lekua aparta da, ez? ¡Qué escenario tan bonito! Paisai aldetik ¡Qué lugar tan hermoso! leku bikaina da etortzeko. ¡Qué sitio tan único y singular! Plan proposamena hortxe, Matxitxakoko. ¿Cómo? Hortxe, Matxitxakoko. Coño, Hortxe ba plan... Hortxe... Jesus. Muy bien, está, no estoy viendo, muy bien. Hortxe ba plan proposamena Matxitxakoko bi Joder. O sea, benetan. Matxitxakoko bi itsasargi... Jesus. Venga, que no cunda el pánico, porque tapo, tenemos toda la mañana. Hortxe ba plan proposamena Matxitxakoko... Joder, no me sale. Joder, no me gusta fallar porque yo soy muy profesionista. Matxitxakoko bi itsasar... Joder. Ikusi alduzu! Hortxe ba plan proposamena Matxitxakoko... Hortxe ba plan proposamena Matxitxakoko bi itsasargiak ikusteaz gain... Animo eta aurrera! Hortxe ba plan proposamena Matxitxakoko bi itsasargiak ikusteaz gain, Gaztelugatxe hortxe bertan aste hondarra pasatzeko zara, plan zoragarria. Bermiotik, Joseba Garai, Euskal Herria zuzenean.